Bueno, hemen daukagu ekuazio ezinaren sistema bat. Sistema hauek normalean ebazten dira ordezkapen metodoaz, ordezte metodoaz. Eta kasuetan, bueno, nahiko simple geratzen da. Aukeratu behar dugu ondo, zein bakandu, gero eragiketa gutxien eragiten duen aldaketa egiteko. Bakantzen badugu behian i, i izango da 6 kenisa berbi, hori goian horrezuta, geratuko da isa ken hause dana. 6 kenisa berbi berdin bi. Horren geratzen da isa ken 6 gehi isa berbi ken bi berdin 0 da. Isa berbi gehi bi isa ken 8 berdin 0. Eta isa den balio izango da minus bi plus minus erro lau gehi ken lau AC gehi 32 zati bi. Hau da minus bi plus minus 6 zati bi. Eta bida minus bi gehi 6 lau zati bi, eta minus i ken 6 minus 8 zati bi minus lau. Horren, isa bi bada, i izango da 6 ken bi ken lau. Hau da 0. Eta soluzio bat izango da isa berdin bi, i berdin 0. Eta isa berdin minus lau bada, daukagu. I izango da 6 gehi lau ken 16. Hau da, minus 6. Izango zu, ken 16. Minus bada, bueno, minus hau ez dago berbi. Eta minus lau berbi 16, kanpoko minusa, ken 16. Amar ken 16 minus 6, beraz, x berdin minus lau, i berdin minus 6 da bigarren soluzioa. Eta sistema honek ditu bi soluzio. Bata hau, eta bigarrena beste hau. Soluzioak bikoteak direnez, bikote osoa idatzi behar duzue elkarrekin. Ez du balio x berdin bi eta minus lau, i berdin 0 eta minus 6. Ja, eta zeinekin. Bikoteak horan adierazi behar dira. Isaren balioa zeinekin doan, bai? Balio bakoitza.